asmoak gogotsu hartuko ditu lur gozoak zure gaztelu zarrek gorderik duten aitzina tristetan mintzo da haren mina. Txoriak dira kantatzen mendetako logedia salatzen Nafarra araizarra kondairaren lehen sustarra armasoen ametsura. Mila bederatzireun da lehenengo urtian, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzikaldian. Haundila bazan ere azkarra ibilia, bueltakan zebilen joan da etorria, ondarra harrotuaz murgiligarila, zorriak zeuzkan eta haiek botanaia. Ikusi zuten ian ala zebilela, beriala joan ziran treineruen bila, arpoita dinamitak eta sokadila, aguro ekartzeko etzan jende hila. Treinero joan ziran patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Hatxaga eta Manterolarekin. Baliak egindako salto tamarru bat,
ziran izugarri eta ikaratzekuak, atzera egin gabeango arriskuak, arpoiakin hil zuten antziran hanguak. Bost txalupa jiran da erdian balia, gizonek egin zuten bainaiko pelia, ikusi zuten ian hila edo hitua, legorretikan bazan bibata txalua. Bi metro luze gerrilla marlodi, bustan palak lauzabal albuetan palabi, espainetan bizarrak beste hilera bi, horraziak bezala aintzeuzkan ederki. Zezan 1.100 arrua, beste 200 mingainda tripa barruak, gutxi janaz etzegon bat ere galdua, tinako 6 pesetan izan zen saldua. Gertatu bat jarri detegilaren alde, hau horrela ez bada jendiari galde, bihotzez posturikan atsegintxu gaude, gora hori jotarrak esan beldur gabe. Eskilgabeko elizen eremu emankorra, gizamur zurikon zure ardientzat. Oi baldo borba, oi baldo horba, eguzkietain zeidor, matxardo ibai galburuarena. Lur gorri ardi landu, mailuetan xixelaren kantu, gitarra bazko alakiketa, Armeniako kanu abotxurratuan.
esasun hor zen bidetik, baztertu zinduen madarikatua. Zure irriño erromanikoan erdi zoztu eta leloturik utzi zuen madarikatuaren izena nahi dut, izena nahi dut. Oi baldorba, oi baldorba, esasun hor zen bidetik, baztertu zinduen madarikatua. Oi baldorba, zuta zoboroit eta zuri nagozu, zuri nagozu. Kantu bat laburra da eta pentsagazu esaten ez dizudan abartaz. Oi baldorba, oi baldorba, esasun hor zen bidetik, baztertu zinduen madarikatua.